Eta ze genero ekarri berri zeten zenduen, ba? Ba, generoa, ba... Zera? Jatekoak eta bere, ezta? Jatekoak, ba... Patatata, ba, beta, ba... Indabe edo, danerik, ba, prubet, urdeita, ba... Ez egon orduen gerko zerik. Hainbeste komenentzik, ezta? Apurtxo bat, ba... Da gero urune batzeta egin nuen, ba, ugi bezonta metite, gero talo batzuk egiteko eta, holan. Da... Ure, edaten egin nuen, urduen ardori pez, gero bai, gero azeintzen ardori bai. Ure iturrie, anaurrian otozan, Ebro esateako na. Ebro? Bai, da, gero hemen be, hor bertze bat, hortxe aurre, goien behurtuto bat aprobeta handi behartzean nuen, da holan. Zer, kantinek hasi baten zinen, zeuok bile? Ba, kantine esku hartu, eta kantine, zeuan. Egunen bijabat baino gehiago, seguruenik, ez da? Ba, zikan bijabat, edo bibi igual, hola emintentzen.